Mailaka, harriak, erratza, kurlina egiteko funtsezko elementuak dira. Ameriketan ondo errotutako kirola da kurlina eta Kanadan kirol nazionaltzat dute. Euskal Herrian indartsu sartu da. Gasteizko Ipar Polo Klubeko jokalarien artean Espainiako zenbait txapeldun daude eta ikastarotxo azkarra emango digute kirol bitxi honen inguruan. Durango rugby taldeak eta Arrasatekoak indarrak batzea erabaki dute, besteak beste, Klub Gipuzkoarreko emakumezkoen taldeak desagertu ez daitezen. Horri esker, arazoa epe motzean konponduko dute, baina agerian geratu da azken denboraldiotan izan duten ardura. Zergatik jokatzen dute rugbyan geroetan eskagutxiago? Hala eta Bilboko Deportibo bat izan dira betidanik. Frontoi mitikoa jendez gainezka egoten zen garai distiratxura aspaldiko kontua da. Eta pala ere antzeratxura bil, ez baitako bere honenean. Hala ere, Mikel Aierbek dioenez, txarragoa ere izan liteke. Zarauzko pala jokalariarekin egon gara, bere ibilbideaz eta kirolaren egoera zizketan. Kurlina da trebetasunezko kirol bat, bebai estrategia ondo planteatzeko kirol bat, eta nik uste dut bebai dela olako kirol bat, askotan esaten dute estresa kentzeko eta lasaitzeko kirol bat. Asko pentsatzeko bebai? Kurlina bizitza filosofia bat da, estilo bat. Curling se juega, como podéis estar viendo, en una pista de hielo. Se puede jugar en una pista de hielo. Lo ideal es jugar en una pista de hielo dedicada solo a curling. Se llama ice rink. Kurlina Eskozian sortu zen, 16. mendean, eta handik hona gauza asko aldatu egin dira, harriak nolakoa ziren eta nolakoa diren orain. Eta ona heldu zen, noski, telebistaren bidez. Programa baten ikusi genuen kirol berri bat, infotzan, eta animatu ginen, eta hemen gaude. Hemen hasi ginen, gure seme-alabak patinatzen zuten, eta orduan pentsatu genuen beti kafeterian itxaroten eta itxaroten, ikusi genuenean helduentzako bebai zela kirola, animatu ginen. Hack da, konparatu aldugu atletismoarekin gutxi gora bera, da ateratzeko takoa. Impulsatzeko aurrerantza bestela ezin zara atera. Oin batekin joaten zara aurrerantza, orduan behar dugu hack aurrera joateko. Tefloia oso importantea da gure kasuan, ze dago zapatetan eramaten duguna. Zapata batean bakarrik, bestean ez, ze da, horri barik ezin da egin kurlina. La escoba puede tener varias funciones y varias utilidades. La primordial, barrer la superficie del hielo. Hay estudios hechos por expertos en curling, los cuales dicen que una piedra bien barrida puede avanzar hasta 1,5 metros o incluso 2 metros más que si no se barre. Harria 20 kilo pisatzen ditu, eta bere funtzioa da izotzaren gainetik errestatzea etxeraino ailegatzerakoan. Eta etxean badago, puntuatzen du, eta bestela ez. Eta hori da haren funtzio nagusia. Sobre la superficie normal de hielo, las piedras no deslizan. Las piedras previamente, antes de colocarse en el hielo, tienen que estar a una temperatura menos 0 grados, porque lo demás, la diferencia de temperatura entre la piedra y la pista haría que la piedra no corra sobre la pista, entonces tiene que estar en frío. Y una vez que metemos las piedras en el hielo, se echan con una especie de dispensador de gotas que le llamamos pebble, se echan gotas sobre la pista, sobre la calle de curling. Y la piedra va sobre esas gotas, deslizando. Harria botatzeko egin behar dena da, zuke atea egiten zara, bota egiten zara, slider deitzen den katxarro honekin. Orduan, egiten duzuna da irristatu izotzaren gainean, eta eramaten duzu abiadura bat. Bai, harria eta zu abiadura berdinan zaudetenean,
harria ikusten duzu pixkat, hola efektua emateko, nahi duzun lekura bidaltzeko. Taldeko jokoa daude modalidade desberdina, bakarrik emakumea, bakarrik gizona, gero mistoa be bai, gizonak eta emakumeak, eta orain berri bat sortu da bikotea. Kurlinean jokatzen dute bi talde elkarren kontra, eta talde bakoitzean aritzen dira 4 jokalari. Orduan, jokoaren helburua da izotz-pistan alde batetik bestera harri batzuk botatzea, 8 harri, eta dago home deitzen den dian antzeko bat izotz-pistaren amaieran, eta helburua da zure taldeko harri bat egotea diana horretan ahalik eta erdigunenean. Azaltzea nori irabazten duen kurlinean oso zaila da. Batzuetan petanka bezala esaten dute dela, ze harria irabazten duen harria erdian egon behar da. Eta hurbilago badago, irabazten du. Eta gero beste taldeko harria egoten badau erdian, bada hori irabazten duena. Orduan, irabazi alduzu 2 eta 0, zure harriak hurbil badaude. Baina momentu batean beste harria egon alda eta orduan hori irabazten du. Oso zaila da, baina petanka ikusten baduzu telebistan, gutxi gora bera berdina da. Estrategia izugarrizko garrantzia dauka kirol honetan. Adibidez, lehenengo harriak ezin dituzu dianaren erdian utzi, beste taldeak bestela aterako dizkizulako. Orduan, hasi behar zara pixkat zure harriak kokatzen, gero harri guztiak behin botata, azkenengo harriekin jokoa irabazteko. Los equipos han pedido, no están de acuerdo con contar las piedras, cuál es la piedra que está más cerca del centro, entonces voy a medir, ¿vale? Se coloca el compás en el centro de la casa y tomamos la medida con esta especie de marcador. Cogemos la medida de esta piedra, le damos la vuelta, esta se separa casi 20 milésimas, o sea que esta es la que está más cerca del centro. Esta fuera y esta es la que puntúa. Kapitainaren funtzioa nik uste dut asko direla. Lehenez, zer egin behar den, azaldu behar du beste pertsonei, eta ea irristatu behar den ala ez, esan behar du. Gainera, nik uste dut kapitaina da taldea gora mantendu behar duena. Kapitaina araia badago, taldea ere bai araia egongo da. Hemen Euskal Herrian orain nahiko ondo gaude, 3 kluba daude praktikatzen, Donostian eta hemen Gasteizen beste 2, eta gero Espainian bebai gero eta gehiago gara, hori beti bezala telebistan bidez, olimpiadak daude orain telebistan, danok ikusten, jendea animatzen da, gauza berria denez, jendea probatzeko dator eta probatzen duzunean gero jarraitzen duzu. Oso ondo pasatzen duzu, kultura asko ezagutzen dituzu eta hainbat jenderekin harreman onak sortzen dituzu, eta beste kirol batzuetan hori ezin da egin. Durango Rugby taldea sortu zen 1986an
Da, bueno, lehenengo hasi ginen senior taldekin, mutilak, gero juvenilak kadet, eta segiden handik 3-4 urte eta sortu zen neska talde bat goguaz jolasteko. Eta, bueno, ekipo bat normal bezala hasi zen, eta hortik aurrera auki dugu urte guztietan. Aurten Durango Rugby taldeak euki dau kopuru justo edo nahiko talde bat atatzeko. Baina Arrasatetik deitu dozuen, hori zelan horiek ez dekie kopuru nahikoa eta ia batzen dugun eta zelan talde biekin dau harreman oso on bat, orden batu ginen, talde sendoago lortzeko. Es un experimento que está ahí y que lo que se pretende, o lo que se debe pretender en verdad es que ese germen que ha nacido en Arrasate, ¿no?, que tampoco se muera, y con la pretensión de que ellas mismas o el club pueda tener una sección independiente, ¿no?, de la nuestra, y que si todo va bien, pues Durango tenga su equipo y Arrasate tenga el suyo. Cuantos más equipos haya, pues será el nivel de competición será mayor y el rugby, pues no dejaremos que el rugby femenino no dejemos que se muera. Arazoa azken aurekan entrenatzen da, gukamen, gero barikuta baiak hartzen gara, baina hori hasieran egin ezagutzen, zegin aurrez jokatzen dabien, eta hori hasieran kostau jakun apurat, eta gero purka ala egin du gara talde bat osatzen edo. Nesken falta, kirol guztietan ez dutxut esango, baina oin zelan jente kirol asko dauelako eta gainera rugby nahiko ez ezaguna dalako on nino, nik uste gero eta nahikoa ezagutzen dela, baina eta hori dekola indarkerien fama eta ez dakizet, orden neskak gitxia dauz mutia baino. Eta gauzia da, beti egiten gara pentsuan ez egiten alda arazoa, ez dakit, nire ustez, azkenean Durango eta Birako indarrozudeko, bigarren aukera ere futbola, eta azkenean rugby apurbet aukera azkenetarikoa gelditzen da. Naiz eta rugby eskolan lan asko egin, ez teko guere eskolarrak eskoletan, eta azkenean igerritzen da. La verdad es que igual todo esto es un poco coyuntural, no solamente específico del rugby como deporte, sino también de cómo está la coyuntura deportiva o el compromiso de los jóvenes ahora mismo con las actividades extraescolares. Compromiso falta de jende gaztea, eta urtero gabiz justu. Quizás en otras épocas el compromiso que había para con las actividades extraescolares y demás era como más fuerte, más arraigado, ¿no? Hoy en día el individualismo yo creo que ha llegado un poco a este ámbito y está haciendo un poco de daño, ¿no? Que el rugby va en decrecimiento, que las jugadoras que están pues no se renuevan por toda la problemática que hay coyuntural y de los clubs, pues todo son más dificultades. La competición en Euskadi de rugby femenino se restringe a lo que es una única competición, que es senior femenino, ¿vale? No existe ningún equipo, ninguna competición inferior a esta. Las chicas pueden competir desde pequeñas hasta cadete con los chicos, ¿vale? Es una liga mixta. Las chicas se compiten hasta cadete, pero en juvenil ya hay un vacío muy grande que no permite, que dificulta el salto de cadete a senior. Antes hablábamos de que el compromiso de la juventud era algo coyuntural, pero también el propio deporte tampoco facilita mucho las cosas. Maila nik ikuste dut apur bat gente falta dauela. Pues el nivel actual del rugby femenino en Euskadi, no vamos a decir que es malo, pero sí que está un poco en recesión, ¿no? Quizás ha habido épocas mejores. Maila da buena, eta gero eta gehiago nik uste dut igotzen dela maila.
kontaktuzkoa da, baina garbia, kontaktu garbia, eta hori, arau batzuk dauz, arau horrekin minik ez daiten, alegintzen da bai arbitruak, bai entrenatzailea, bai danok alegintzen gara hori. Dano ondo moldatzen eta kirol polita da. Kala ni behintzat jokalari moduan topiko hori apurtu gustatzen eta apurtzea, ezta? Bueno, ezin dugu katu badala kontaktuko kirol bat, ezta? Baina, bueno, hori da daukan bakarra, ez da gogorra, ni beti izaten dut azkenean gainera da kirol bat 15 pertsona behar duela, fisiko ezberdinetako pertsonak, bai altua, bai bajuak, potoloak, argalak, eta azkenean, gogorra ez neban esango. Nik eta beti oso giro nahiten dela, ni bintzat oso lagunonak egin dut beti horri. El futuro del rugby femenino en Euskadi no es que sea muy halagüeño, bajo mi punto de vista. Yo creo que los clubs cada vez están más mermados de jugadores, cada vez son más las alianzas entre clubs que se hacen para poder sacar equipos para seguir compitiendo. El número de clubs que hay, pues cada vez, como decía, es menor y esto pues va en detrimento de la competición y todo en cadena, que hay que poner remedios ya para intentar pues no caer en la desaparición de más clubs y por ende la bajada de calidad y todo lo que conlleva. A lo mejor lo que se podría proponer, o se me ocurre a mí que podría ser una buena idea, sería hacer concentraciones con todos los clubs implicados con estas chicas para que puedan competir entre ellas y igual no algo como muy oficial en un principio, pero sí que darles la oportunidad de seguir juntas y poder seguir mejorando. Neskak etatzen arrei probatzera, nik gustoko jatzuela eta giro oso nahi okiten dugu, bai gure taldekoekin, bai beste ekipokoekin, oso ondo pasatzen dugu eta nik gustoko jatzuela. Niri ditzen zait, apur bat, jente guztirako lan amateurrean, jente guztile jolastu aldau. Animatu jendeari, oso giro ona dekogu eta gainera taldeko kirola itea beti da oso ona, ezta? Oso aberazgarria. Nire izena Mikel Aierbe Iturburu-dek, zauztarra nauk, 33 urtez eskar eta palaz atzelari nauk. Nire txian beti jolaztu izan dudek, nire aita palista izan duan, bere garaian, eta txian betian jolaztu genian, eta kirol ezberdinetatik pasa ondoren, 16-17 urte egin hola, aukeratu nian, palaz hastia eta horra zintuan afizionatu mailan, eta gero 26 urtekin nian debuta hemen Bilbon. Nik uste dira bilak, nazez, baina jaio eta gero nik uste dira zelotari bat hobetzia ziok edo lantzia baziok dela. Baina nik egile esan, pala bezalako horrenbesteko zailtasuneko kirol batian jaio horeite izela pixkat. Debuta inean, 18 urteekin afizionatu mailan, Euskadiko txapelketa 3 bat irabazi nian, antxinekin, afizionatu mailetako bikotiakin. Eta gero debuta inean, eta uste dira gutxinaka goraka 2 txapel irabazi diat banaka bigarren mailan, beste 2 txapel binaka bigarren mailan. Eta esango nian aurrengo mailako txapelketetan suerte gutxi ukidiat, bai lezilu egin da holako gauzak. Ez dago paladek zailtasun handiko kirol bat eta jokatzez tikenantzako oso zaila dugu ulertzea. Zailtasun handiko kirol bat, baina gero hain zaila dek egun askotan nola esaten dek oso
zaila dek etxea guztua jutia. Baina, bueno, nik esatea, behin ondo jokatuta dek, izugarrizko sentsazioa, izugarrizko gozada dek. Oso azkarra da, pelotak izugarrizko pixua dik, palak ere bai. Frontoian dimenzioak handi ditu, metro asko ditu kubritzeko. Eta orduan dek, danan batuketa bat, zailtasun handiko kirol bat bihurtzen dut. Bi partido jolazten bat ditu Gaztian, entrenatzeko leku gutxi dakak, besuak eta trato handia eramaten ditu. Eta bueno, partido bat jolatzen badie, aukera zioko norbea bere lekuan entrenatzeko, edo bestela etortzen gaitu, ni adibidez gaur bezala, partidua baino lehenuo, ordu betetxo bat, o 2 orduz eskau, hemen ibiltzeko. Ikusi berdek, hemen iadanak lan egiten diula goizez. Orduan sakrifizioa dek, goizez lan egin berdek, etxeaz gun bazkaldu, da arratzaldez honea etorri berdek jokatzea. Eta gaina fizikamente asko exigitzen diken kirol badek. Orduan, jo etxea hueltatu, afaldu, eta horren goizean jaiki berdek lanea. Orduan, alde hortatik bai, sakrifizioa handia dek, eta pentsatu berdek, aztian 3 partido jokatzen badituk, azkenian, azte bukaerara, nahiko nekatuta jatzea. Profesional guri behintzat ala zailkatzen zute, profesional bezala. Baina inorrezte kontaz bizi, bai, nik esate dira sobresueldo polit batek dana lan egiten diu, eta hemen beste sobresueldo polit bat orduan hiri gustatzen zaiken kirol bat egiten dek, eta ordaintzen die, batzuk beste batzuk gutxi jo, baina guzti dira dana nahiko konforme gabiltzala. Segun ze bizitza, niretzako adibidez, ni alaba basekat, hipoteka basekat, baina mutil bat hipotekai gabe eta inungo kargi gabe, hemen soldatan normalak, soldata onak, soldata oso onak irabazten ditut. Momentu okerro bat egizkidu, indala 3 urte hau itxita honuan, baina enpresa berri honen esker berriro altza gaitu, eta bain goz aurreak agitxaztik, ez tekela gutxi. Oso deporte minoritaioa bezala, palan jokatzen dikena de, txikitatik etxian o lagunak jolazten dikelako, eta gutxinaka gora jundekelako. Baina dana segi hau, danak nun fijatzen dituken, pelota ikusteko garaian, eskuzko pelota ditan. Arriskua egon dek, eta egon gintuan. Lehenoko enpresa gitxi zianian, 3 hilabete egon gintuan itxita. Hor eskerrak eman berdi, diputazioa sartu duan, diru laguntza eman dik, eta guain enpresadek diputazioa gestionatziken enpresa badek. Duan behaiei esker gitzadek hemen. Bai, deportiboko frontoia hau, guendala 30 urte izan omenuan, izugarrizkoa. Hemen izan omenuan egunero kuntzilua, da egunero frontoia bete eta 50 pelotari, kuadruan, izugarrizko dirutila jokatzen. Eta izan omenuan, hemen Bilbo diru asko zitxon garai horiek. Pala munduan bai, leheno baldan jokatzeguan, baina dudik gabe haudek. Samamez katedra da egen bezala haudek palako katedra da, dudik gabe. Publikoa gutxi, betikua, gaina hona etortzen dek, oso publiko eguneroko berdinak. Gero final egunetan da bai, frontoia betetzen dek, gabonetan ebai, festetan ebai, egun puntualetan frontoia betetzen dek eta oso ambiente polita sortzen dek. Baina, berdiuna de pixkat eguneroko jende multzo hori hunditzika. Nik uste diat laguntza pixkatekin eta danon artian hau aurrera aterako diaula. Nik uste diat gero diputazioak eta guztin berko diola, beste kirol batzukin bezala. Nik uste diat, pelotaian artetik behintzat izugarrizko gogoriziok aurre ateatzeko. Lehen da biziko mailako bi txapelketa zizkiat eta ezin izan dizkia bukatu.
lezioan erruz, eta nire ilusioa dek, txapel bat igaztia, binakako txapelketa bat igaztia aurrengo mailan. Eta ia, tortzen diaten. Udazkeneko lehen ostoak hemen kirortzen dira, otzarantz bidean alfombrare hor bai baitan, urrun da iragana.